Ni bigarrena berz esatun berak horreko. Nahi duzuen horrenean. Nito gaziklo bitala, ni horita urte beten ditun joan den urteko abenduan, eta orduan berez bazegokidan erretiro hartzea bainoko kongresoko lehoiek, baino zea gehiago kotizazio gehiago zeuneko alako ez. Baina eskatu ziguten etxeko zuendaritzatik ba, itxeiteko, kainian bazetorren berriaren organa urte horrena, eta orduan batera iteko zuzendari berriaren erreleboa eta berriaren hogeigarren urterreko ospakizunez. Da, bueno, bere garaian Amagoia zuzendari orde jarri genuenean, gure diseinua zen gero Amagoia izatea zuzendari ordez, baina hori izan zen orduan etxe barruko erreleo bat, garbi zen etxe barrutik etorri behar zula, garbi zen euki genezaken hautagairik onena izan behar zula, eta hori Amagoia zen. Zaren, ba, hoxe genuen. Ba, ia esan, bueno, barre gure ere sartu zitzaidan, ez? Ez nolako, bueno, nik ez nolako hasiera hortan nire burua ikusten ba, zuzendari perfilean, baina gero bueno, pentsatu eta ikusi nuen bueno, erronka bazala eta bueno, gabeziak bezala ba, ekarpen batzuk egin ditzakeela. Eta gero ulertu nuen naturala ere badala eta logikoa etxe barruko pertsona bat izatea zuzendari izango dana. Ni bigarrena berz esatun berak horreko. Nahi duzuen horrenean. Bueno, nik nola definituko nuke Martxelo, ze, ba, esango nuke terremoto bat dela, kazetari bikaina, eta batez ere gustatzen zait bere ondoan lan egitea beti daukalako reflejoa ikusteko, usaitzeko albistea nun da hon, erreportajea nun da hon, eta bueno, entziklopedia bat da, asko ikasteko aukera izan dut nik bere ondoan, eta bueno, gero ba, jende oso gertukoa da jendearekin eta bueno, horrek asko lagundu dit nahi beakin ba, bide hau lantzen. Ni olakoa balin banaiz, kalkulatu nolakoa den Amagoia ni alako bidelako. Beraz kalkulatu, mendik aurrera Amagoia eta bere ekin batera gertuen laningo duen ardura duen taldeak gehi erredazioko zauzi. Gehiozik eraman gute berria orain egonez, oraindik egonez zen kalitate maila batzutara, segura Amagoia oso bizia da. Erreakzio azkarrekoa eta koordinatzaileona da, oso harreman hona dauka etxeko jendearekin, gainera uste proiektu berriaren zorionerako eta berarentzako ere bai etxeko maila guztietan, da ez? Erradazioko ardura guztietan, da zuzen dira jorde, zen arte berak oso ondo esan duen bezala etxe barrokoa izan behar zuen. Ni egunkarian sartu nintzanean, bueno, nik pasa ditut, Martxelok esan duen bezala, ia sail guztiak, esango nuke kiroletan ere izela egon, eta beste batean ere ez, baina ni agendan hasi nintzen, eta gero agendatik bueno, gizartea pasanun, politikan ere egon nintzen pixatarte txikiagoa, baina nik batez ere kultura neukan garai hartan gustokoen, eta azkenean lortu nuen kulturan sartzea, eta kulturan, egunkari itxi zutenean kulturan sailburua nintzen. Berrian hasi ginenean jarraitu nuen kulturan sailburu, gero pare bat urtez estentzia batean egon nintzen, eta gero bueltan munduan sartu nintzen, ze bi arlo horiek dituz batez ere gustoko, kultura eta mundua. Eta bueno, ba, kulturan, bori, ba, bidean jarraitu nuen koordinatzaileek, gero hitzetako ardura duen, gero berriz mundura bueltatu nintzen, eta horria gero editore, eta gero zuzendari horre, eta bueno, ba, orain zuzendari.